Enpresa arloan euskara sustatzeko hizkuntza politikek erabilera planak ugaritzeko asmoa dute, eta hauek toki garapen politikekin izan dezaketen loturez jardun dugu dagoeneko. Politika hauek bilatu beharko luketen eragin biderkatzailean, udalerria edo eskualdea ez dira noski ahalmen hori duten esparru politiko bakarrak, eta ez dugu aditzera eman nahi eremu honetatik etorriko dela inondik etortzekotan esparru sozioekonomikoan euskararen zabalkundea. Baina Ekai Zenterren ustez, udalek eta mankomunitateek askoz gehiago egin dezakete enpresa, sindikatu eta herritarren elkarlanarekin orain arte egin dutena baino. Bai hizkuntzaren berreskurapenari dagokionez, baita toki garapenari sendotasun lokala ematean, hizkuntza faktorea aintzat hartuz. Toki garapen politiken eta hizkuntza politiken uztartze bat planteatzen dugu, garapen estrategia baten baitan. Horretarako, eragile sozioekonomikoen arteko elkarguneak bultzatzea planteatzen dugu, eta ardura hori botere publikoena izan beharko lukeela. Naiz eta orain arte, bilgune horiek espazio sozioekonomiko pribatutik bultzatu diren batez ere. Toki administrazioen zeresana oso garrantzitsua da, hizkuntza normalizazioa onura publikoari lotuta baitago, eta ekimen pribatuaren jarduna arlo honetan ez bada nahikoa, botere publikoen esku hartzea ezinbestekoa da. Beste hainbat arlotan jarduera ekonomikoak sortzen dituen desdoitzeekin gertatzen den bezala. Elkargune hauen helburua eta zergaitiak azaldu behar dira. Euskal Herriko eskualdeetan eratu diren sareak sektorialak izan dira batit bat, eta emaitzak ekoizpenean, arlo teknologikoan, komertzialean eta trebakuntza espezializatuan eman dituzte batez ere. Oinarri kooperatiboko sareek aldiz, emaitza instituzionalak, antolakuntzazkoak, finantziarioak eta espezializazio gutxiko trebakuntzan gertatu dira. Azken hauetan, barne sareak ere eratu dira hizkuntza normalizazioaren inguruan. Badirudi, sare sektorialek printzipioz toki garapenarekin eta efektu biderkatzailearekin lotura handiagoa eta eraginkortasun handiagoa izan dezaketela. Prozesu komertzialekin lotutako sareak izatean, bezero eta hornitzailengana iritsiko baitira. Hala ere, orain arte ez da horrelakorik sortu. Izan ere, hizkuntza normalizazioen inguruan eskualde mailako taldeak sortu dira batez ere. Gainera, sare hauetan enpresa kooperatiboek pisu handia daukate, horra dakartzan abantaila, baina mugekin ere bai. Gure galdera beraz, honakoa da. Zergaitik ez da sektorekako saretzerik izan hizkuntza normalizazioan? Erantzuna ez da erraza. Une honetan, bildu ez den informazio bat edukitzea eskatuko bai luke. Eta batez ere, sektore egitura hauetako partaiden zein enpresetako normalizazio planetan diharduten adituen iritzia. Baina badirudi, Euskara Planon hautemateak zerikusi handia duela. Urrun ikusten baita normalizazioa. Zuzenean balio erantzia ematen ez duen zeregin baten mailan. Eta horrek, sektore taldekatzean lekurik ez dio uzten. Taldekatze hauek, hain zuzen ere, balio erantzi hori areagotzeko estrategiak zehazten baitituzte. Hautemate hori aldatzeko, enpresetan euskararen erabilera areagotzaren ekarpen ekonomikoa azaleratzea beharrezkoa da. Adibideren bat aipatzearren, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta zenbait udalek kontratazio publikorako ezarri dituzten hizkuntza irizpideak. Hauek oso lagungarri izan daitezkelako, zentzu honetan prestatuen dauden enpresentzat. Aurreko puntuetan esandakoak euskararen identitate zentzua genditu egiten du, hau baztertzera heldu gabe, eta euskararen erabilerari zentzu praktiko bat ematen dio. Modu honetan, euskaraz lan egiteak abantaila konkretuak izan ditzazkelako, abantaila teorikoak gorpuzten dituelako. Gainera, bide batez, agerikotasuna lortzen da bai hizkuntzarena, baita hizkuntzaren berreskuperapenarena ere. Sortzen den beste zalantza bat, hizkuntzaren berreskuperapenean dihardutenen sare propio bat beharrote den, ala alderantziz, toki garapenari lotutako sare orokorretan txertatu beharrote den hizkuntzaren afera da. Orain arte, esandakoarekin bat egiten badugu, toki garapenaren estrategiaren baitan kokatu behar da euskararen normalizazioa, eta baita erabilpen planak ere. Lekuan lekuko ohiturak, antolatzeko moldeak, sektore industrialak, enpresen tamainak eta egoera soziolinguistikoak baldintzatuko dute estrategia honen edukia eta antolaketa. Eskualde bakoitzak duen enpresa tipologiaren arabera egin beharreko aukera izango da hau. Honela, dagoeneko ezagutza sareak antolatuta eta indartuta dituzten eskualdeek, sare hori berori aprobetxatzea dirudi egokiena emaitza onak lort daitezen. Bestalde, egitura hauek sortuta edukiala ez, Euskara Planen dentsitatea eskualdean aintzat hartzea ere garrantzitsua izango da. Plan hauek presentzia pala daukaten lekuetan sortuta dauden sareak erabiltzea dirudi egokiena. Edukiei dagokienez, toki garapen estrategietan txertatzeak, une honetan esparru sozioekonomikoan sortuta dauden sareen barne begirada hori, kanpo begirada ere bihurtzea ekar dezake, garapenaren klabea dena, eta ondorioz,
planen beraien berrikuntza ere ekar dezake. Bilgune hauen bultzada behetik gora ikusten dugu. Une honetan ez baitago lurralde guztiko euskararen aldeko bultzadarik. Gainera, olatua udaletatik eta mankomunitateetatik hasteko modua dago. Horrek herrien arteko lotura eta ondorioz toki garapena areagotzea ere ekar dezake. Hala ere, aproposagoa da eskualde esparrua. Gainera, eskualdeak ere kasu batzuetan txikiagiak izaten dira sektore planak bultzatzeko. Bestalde, toki garapenean ezagutza sareak eta sare instituzionalizatuagoak eratzeaz gain, hizkuntzaren normalizazioarekin zerikusia eduki dezaketen toki politikak aipatu ditugu. Eta ondoren, politikok eduki dezaketen eragina azaltzeko ahalegina egingo dugu. Honela bada, langileen gaikuntza toki garapenerako osagai funtsezko izan da, enpresek beraiek dituzten beharren arabera antolatuko bada, euskaraz egin ahal izateak indartu egingo du bai normalizazio prozesua, baita toki garapen estrategia bera ere. Alde batetik, lanbide heziketan orain arte euskaraz eman ahal izateko zailtasunak eta ahaleginak kontutan izan da, eta bestetik, hizkuntza normalizazioak toki garapenari ematen dion kohesio indarra kontutan izan da, Gipuzkoa bezalako eremu euskaldunetan hartzaile potentzialak ia erabat euskaldunak izango direnez, euskaraz izateko ahalegin handiagoa egitea eskatzen dugu.